2023 buruzko balantze oso baikorra egiten dugu. Azkenean hor izan ditugun egitasmoa egin ditugu. Frontoi atzekaldeko eskilara berriztatu ditugu, jaslekuak ere, eta sarrera hori, plazako sarrera hori oso ondo gelditu da, ezta? Gero bolalekuaren eraberritze osoa ere egin dugu, hor puntrak pista eta kalistenia egin ditugu Iberlandan, Solloko plaza ingurua asfaltatu dugu ere, eta hortik aparte jaiak eta udalekuak eta tailerrak eta ikastaroak, trail lasterketa, neguko Gabon ingurutako egitaraua, guztiak oso arrakastatsuak izan dira, ezta? Eta hortik aparte, herriko elkarte eta talde guztiekin hitzarmena berriztatu ditugu, eta UEMAN, Euskal Udalerri Euskaldunen Mankomunitatean sartu gara ere, eta hori, beste hainbat kontu ere egin ditugu auzo ezberdinetan, beraz parte hartze prozesu batzuk ere aurrera eman ditugu, beraz balantze oso positiboa egin dugu. Eta orain 2024a dator, pasaden astean, abenduaren 20an, egin genuen osoko bilkura eta bertan aurrekontuak onartu genituen aho batez, eta 2.127.000 euroko aurrekontua daukagu. Lehen aldiz pasatzen gara 2 milioitik gora aurrekontuetan, eta 2023ko likidazioa egiten denean uste dugu gainera beste milioitik gorako erremanente izango dugula. Beraz, udala oso egoera ekonomiko honean dago, eta aurrera begira ditugun proiektuak erantzuteko moduan gaude, ezta? Osinburu martxan jarri, Pasuergoko ura gure deposituetara bonbeatzeko estazioa, gero atxetan, hor daukagu obra handi bat, horko lokal soziala berriztatuko dugu Goitibera, eta Solloko udaletxe eraikina ere hori berriztatzeko proiektua egingo dugu ere. Uribarriko errepidea eta komun publikoak, baita ere argiteri publiko mailan ere baditugu hor 3 proiektu behintzat, argitatze berriak egiteko bai Arrankudiako plazan, errepide azpiko tunelean eta baita Zabalen ere. Eta etxebizitza arloan ere hor gabiltza, etxebizitzetan baditugu Garondon 2 proiektu horiek behintzat aurrera joango dira, bata era kooperatiboan egingo diren etxebizitzak eta beste batzuk alokairu etxebizitza dotazionalak. Eta badaukagu UEMarekin ere, UEMa sartu ginetetik orain plan bat dago, batez ere euskararen erabilpenaren inguruan aurrera pausoak emateko. Beste gai bat oso garrantzitsua guretzat aldaketa klimatikoa dela eta hor buru belarri sartuta gaude transizio energetikoan, ezta? Ikusita eskola jarritako fotovoltaikoak ematen dituzten emaitza hain onak, orain ja udaletxean bertan ere azken generazioako fotovoltaikoak jarriko ditugu. Auditoria eta zertifikatu energetikoak egiten ari gara udal eraikin guztietan, baita ere auditoria bat argiteri publikoan, eta LED luminariak lehen generaziokoak dira, zaharkituta daude, beraz azken generaziokoak jartzen ari gara toki guztietan. Hiri antolamendurako plan orokorra martxan jarriko dugu, azken baten orain ditugun, indarrean ditugun arau subsidiarioak oso zaharkituta daude, eta ja plan general, plan orokor berria egiteko ordua heldu da. Hau eta asko gehiago kontatzeko, baina ikusten duzuen moduan hainbat gauza ditugu eskuartean, hainbat egitasmo, proiektu, eta guzti hori era zabal eta oso parte hartzailean egiteko gogoa daukagu.